3 errei azkarrak itziko dira Santanderrerako norabidean eta errei azkarra Bilborako norabidean, gaueko 10 eta goizeko 6 bitartean. Gainera, bihar osteguna, 2 errei azkarrak eta errei motela itziko dira Bilborako noranzkoan, gaueko 10 eta goizeko 6 bitartean. Eta 5 minutuz, osaldeko Laura kaldera, zirkulazioa erabat etenda egongo da. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia. Nafarroako Foru Administrazioko 29.000 langileak grebara egon dira deituta. Gaur atzokoa zen azken aukera gaurko greba eragozteko, baina mahai sektorialeko bileratik ez ziren pozik atera Osasunbideko intersindikaleko taldeak. Hala, sindikatuek salatu dute, Osasunbideak ez duela negoziatzeko asmorik, gainera, gutxieneko zerbitzuak ia ehunekoak izan direla gaitzetsi dute. Gobernua prest azaldu da hitz egiteko, baina bere proposamenaren gainean soilik. Osasun sektorearen beharrei dagokionez, lanbaldintza duinak eskatu dizkiete Osasunbideko arduradunei, osasun langile guztientzat. Sindikatuok gaur trasladatu nahi genuen mezua uste dut garbi dagoela orain erakusten ari garen indar honekin. Jendetza bildu gara gaurkoan oraingo elkarretaratze hontan. Honek erakusten duena da greba langileria gehiengoak babesten duela. Haserre handia zegoela administrazioko sektore eta anbito guztietan eta haserre hori erakutsi nahi izan dela. Gorputza jartzen, ahotsak jartzen eta administrazio publikoa alden neurrian behintzat geldituz. Esaten dugu alde neurrian gutxienezko zerbitzuak berriro ere gehiagizkoak direlako, edo iruditzen zegulako hemengo sindikatuoi, eta horregatik momentuari izten denean sindikatuok horri aurre egingo diogu bere prozedimenduarekin. Gabon, osasun sektorearekin jarraiki Eraitz Saez de Egilaz, Bilduko legebiltzarkidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Osasungintzako langileen protestak izan ditu hizpide eta babes adierazi die langile horiei. Horrez gain azpimarratu du gehiengo sindikalaren eta langileen aldarriak defendatuko dituztela instituzioetan. Argi eta garbi Bildutik elkartasun osoa eta babes osoa hasteko osasungintza publikoan lan egiten duten profesional horiekiko eta nola ez baita herritarrekiko ez, azkenean guk ere bizi dugulako osasungintzan ikusten ari garen drama guzti hori eta batez ere deialdi hauetan parte hartuko duten pertsona horiekiko elkartasun osoa eta deialdietan parte hartzeko intentzioa eta guk argi daukaguna da guk orain arte egin izan ditugun aldarri berberak ateratzen ari direla kalera eta nolabait horiei heldu eta horiek ere instituzioetara eramateko anbizio eta grinarekin jokatuko dugula eta ez dugula utziko gure osasun sistema publiko hori degradatzen, gehiago degradatzen eta bertan hori defendatu eta babes osoa eskaini eta bermatzeko lanean jarraitu beharko dugula aurrerantzean ere. Hilabete askotako itxaronaldiaren ostean, azkenean Volkswagenek baieztatu du 1.024 milioi euro inbertituko dituela Iruñean 2027 arte fabrikako instalazioak egokitzeko eta autoelektrikoa ekoizteko. Atzo Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakaria Alemanian izan zen eta Volkswagen taldearen egoitza nagusian azpimarratu zuen Nafarroan inoiz izandako inbertsiorik handiena izango dela. Udan hasitako beranzko joera eten du inflazioak Hego Euskal Herrian. Uztailean 10,7 heldu ondoren 5,6raino apaldu zen abenduan, baina urtarrilean berriro egin du gora. Prezioak duela urtebete baino 5,8 handiagoak dira Espainiako Estatistika Institutuaren arabera. Alde batetik, iazko urtarrilarekiko konparazioaren ondorioz handitu da inflazioa. 2022ko urtarrilean izan baitzuen urteko mailarik txikiena, baina bada beste azalpen bat ere. Urte hasierarekin batera, Espainiako gobernuak kendu egin zuen apirilaz geroztik gasolioari eta gasolinari ezarritako
20 zentimoko deskontua ondorioz, erregaien prezio erreala handitu eginda urtarrilean eta horrek asaltzen du egin batean inflazioak berriro gora egitea. Bigarren egunez jarraian Getxoko Itzubaltz eta Auzoko udal euskaltegia eta nagusien etxea dauden eraikina eraistearen aurka dauden adin ezberdinetako pertsonen aurkako kargak izan dira asteazken honetan. Pertsona bat ospitalera eraman dute buruan kolpe bat zuela. Beharginak herenegun hasi ziren lanean eta hori ikusirik hainbat auzokidek protestara deitu zuten. Eserialdia egin zuten atzo gaur bezala errepidean, langileak eraikinean sartu ez zitezen, hauen aurrean harresia egin du ertzainak. Eta gizarte arloko gaiekin jarraiki, baina fokua ingurunean jarrita bada besterik. Zubietako erraustegiak ingurumen legea betetzen duela esan du Arantza Tapia sailburuak, datuak gaizki interpretatu direla adierazi du eta alarma soziala piztea egotzi dio Ekopoli. Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk auzitan jarri dute erraustegiaren funtzionamendua egokia ote den. Udane Arbeo. Azken astean argitara atera da Ekopol ikerketa taldeak egindako txosten zientifikoa non Gorka ingeniariak sinatu duen. Bertan frogatzen da Zubietako erraustegian legezkanpoko funtzionamendu kutsatzailea egon zela ala nola errauste plantak 2000 aldiz baino gehiago gainditu zuela kutsadura muga 2020 eta 2021 batean. Horrez gain ondorioztatu da lehen bi urteetan instalazioak programatu gabeko 200 eta 240 geldialdi izan zirela erraustegian. Testuinguru honetan Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak azterketa horrek ondorioztatutakoa ukatu du eta azpimarratu du erraustegiak, Zubietako erraustegiak zorrotz bete dituela ingurumen baimen guztiak. Eta kiroletan Tolosan jokatuko du asteburuan A2 pilotak. Gaur aurkezpen ofiziala egin dute udaletxean. Udane. A2 emakume pilotari profesionalen elkarteak antolatutako eskuzbinakako txapelketaren final ordenei asteburu honetan ekingo zaie Tolosako inauterietan. Ondorengo final ordenak Azpeitian eta Iruñan jokatuko dira eta final handia Zumarragan jokatuko da martxoaren 5ean. Partida hauek guztiak 11an ikusteko eta jarraitzeko aukera izango duzue eta hain justu Tolosan izango den finala ordena astelenean Joko Zelaia saioan izango duzue. Hizkuntzari helduta berriz 7.000 kide ari dira mintza praktikan egitasmoa hasi eta 30 urtera. Parte hartzaileen artean soslairik ohikoena, hau da emakumea eta 50-60 urte artekoa. 100 talde daude, baina gehiago izango lirateke bidelagun moduan aritzeko jende gehiago egongo balitz. Tutik gura, ongi etorri mintza lagunon mundura. Ongi etorri gure mundura. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespan nire nahi ala baizik. Euskaraz mintzatu nahi duzu, etorri gurekin Vitalan. Astean behin, kafetxo bat hartu, ondo pasa eta izan eman lagun taldeetan. Eta hoean sartzean, egin ginen bizitzan ekabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu. Ongietorriak gaueko albistegira. Nafarroako Foru Administrazioko 29.000 langileak grebara deitu dituzte gaurko egunean. Atzokoa zen azken aukera gaurko greba eragozteko, baina mahai sektorialeko bileratik ez ziren pozik atera. Bai, greba nago. Nago Lanbide Eskolan Virgen del Camino.
Bai, greban nago eta Lizarrako institutotik nator. Babesa ematera, erretiratua nago. Ni toki administrazioan nago eta guk ez genuen greba egiteko eskubidea, baina alare atera gara osasungintza publikoa eta unibertsalaren alde. Badaude tailerrek ezberdinak eta departamentu ezberdinak eta departamentu batzuk egin dute gehienak, beste batzuek ez, baina orokorrean gaude nahiko pozik. Eguneko 20% inguru. Zehazki zifrak ez dakizkit, baina prestakuntza gutxirekin izateko uste dut izan duela erantzun desente eta ona etorri gara Lizarratik talde desente bat. Orduan horrekin pozik nago. Bueno, zergatik ez? Aldi batetik prekarietatea, gehienak gara interinoak, eta hori hala ere ikaslentzako kalitatea eta hizkuntzaren kalitatea jaisten ari da, ez? Urte bat zaude txantrean eta hurrengo kurtsoan zaude tafaian eta hurrengo zaude imarkoanen eta hori ikaslentzat jaisten da, ez, kalitate hori. Bueno, batez ere zentroan egunero ikusten dugun errealitatea. Baditugu, gure zentroan badaude 30 ikasle dituzten tutoreak, bi orientatzaile gara ia 1000 ikaslerentzat, eta horrela uste dugu ezin dugula arreta duin bat eskaini gure ikaslei dagoen aniztasun guztiarekin. Pentsatzen dudalako sistema publikoa indartu behar dela. Ari garela, privatizatzen alden guztia eta ez nago horren alde. Nire neureak batez ere pentsatzen dudalako irisgarritasunaz hitz egiten dugunean ez da gurpildun aurli batean dagoen norbait osasunetxean sartzeko, baizik eta persona migratzaile batek ere izan ditzan eskubide berberak, edo gaixotasun kronikoak dituztenak izan ditzaten behar dituzten baliabide guztiak, eta horrekin batera ere osasungintzan lan egiten duten ere lan baldintza duinak izan ditzaten, ez delako arazoa ez da dirua falta, dirua badago, zergak hor daude eta arazoa da nola banatzen den diru hori, eta orduan guk pentsatzen dut diru horrek joan behar duela irakaskuntzara, joan behar duela osasungintzara, eta ez duela joan behar adibidez, abiadura handiko trena bezalako, azpiegitura erraldoi, eta deusetarako balioko ez duen. Bestalde, Osakidetzako azpikontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek astebeteko greba egingo dute. Otsailaren 27tik martxoaren 5era LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek deituta. Osakidetzako azpikontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek astebeteko greba iragarri duten homologazioaren alde. Langile hauek bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei esaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana apurtu dala, ez? 5 urte daramatzate lan itun barik eta enpresarekin 50 bilera inguru egin arren, euren eskaerek erantzun gabe jarraitzen dutela ohartarazi dute. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da, homologazio printzipioan oinarrituta. Estamos viendo que tanto las empresas como el cliente, Osakidetza, están incumpliendo el principio de la homologación al negarse a adaptar e implicarnos las diferentes materias aplicadas al personal propio de Osakidetza. Simplemente estamos reivindicando que se nos apliquen las mismas condiciones que al personal propio de Osakidetza en base del principio de homologación. 2 urte daramatzate lan gatazka konpontzeko asmoz Osakidetzari bitartekaritza eskatzen, baina salatu dutenez ez dute erantzunik jaso. Eta gatazka desblokeatzeko helburuarekin, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektoreko langileak otsailaren 27tik martxoaren 5era. Honetan inplikatuta daude 3 herrialdetan lan egiten dituzten garbitzaileak, Osakidetzaren lan zentroetan. Bai ospitaletan eta bai osasun zentroetan, eta orokorrean kalkulatzen dugu egongo diela 2500, 3000 langileen artean afektatuta.
Otsailaren 16an espero zen bozkatzea Frantziako Asanblea Nazionalean erretiro adina 64 urtera atzeratuko duen artikulua eta egun horretarako berriro ere greba izango dute Ipar Euskal Herrian. Hala ere, ez dago argi diputatuek erretiro adina 64 urtera atzeratzea bozkatuko ote duten. Edonola ere, ostiral gauerdian amaituko da eztabaida. Otsailaren 16an espero zen bozkatzea Frantziako Asanblea Nazionalean erretiro adina 64 urtera atzeratuko duen artikulua. Eta egun horretarako ere grebara deitu dute sindikatuek Ipar Euskal Herrian. Hala ere, ez dago argi diputatuek erretiro adina 64 urtera atzeratzea bozkatuko ote duten. Edonola ere, ostiral gauerdian amaituko da eztabaida eta ondoren senatura igaroko da. Gogoratu behar da, pentsio reforma ez dela lege proiektu gisa tramitatu, gizarte segurantzaren aurrekontuaren zuzenketa gisa baizik. Eta erabaki horrek eztabaida baldintzatu du. Parlamentarien eztabaida gehienez 50 egunekoa izan daitekelako. Hala, epea laburra izateaz gain, bada reformaren onarpena edo gaitzespena zailtzen duen beste faktore bat. Asambleako taldeek 20.000 zuzenketa jarri dizkiotela legia. Eta horretaz, kezatu da Parisko gobernua eta sindikatuak ere ez daude gustura. Hala, zuzenketak gutxitzeko eskatu dute. Hala ere, eskaerari egin batean erantzun dion UPSek, astelehen gauean bigarren artikuluari jarritako 1.000 zuzenketak kendu zituzten. Ikusteke dago beraz, ostiralean iritziko aldiren 7. artikulura, hau da erretiro hartzeko adina 2 urtez atzeratu nahi duena. Gaiz aldatuta Zubietako erraustegiak ingurumen legea betetzen duela esan du Arantxa Tapia sailburuak. Datuak gaizki interpretatu direla adierazi du eta alarma soziala piztea egotzi dio Ekopoli. Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk auzitan jarri dute erraustegiaren funtzionamendua egokia ote den. Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 aldiz genditu zuela ikertu du Ekopoli ikerketa taldeak. Gorka Bueno ingeniariak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzaia frogatzen du. Txosten zientifiko horren arabera 2020an eta 2021an 2023 gainditze gertatu ziren emisio muga balioetan. Eta horietatik ia erdiek oso erreaktiboak diren gas multzo bati egiten die erreferentzia. Horrez gain lehen 2 urteetan instalazioak programatu gabeko 240 geldialdi izan zituen. Ekopolen eta Gurasos herritarren elkarteko talde juridikoaren arteko lankidetzaren emaitza da lan hau. Testuinguru horretan Berria Hedabidea jakitera eman duenez, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak esan du Zubietako erraustegiak zorrotz betetzen dituela ingurumen baldintza guztiak, baita ingurumen baimen bateratuaren baldintza oro. Probaldian martxan jartzekoan eta jardunean. Hori ala kontsortzioak esan du Gurasos elkarteak modu arduragabean nahasten dituela instalazioa martxan jartzeko prozesuaren datuak eta operazio datuak, alarma soziala piztu nahian. Afera honen erdian kezkatuta agertu da Agurtzano Solabarrieta Usurbilgo alkatea eta eskatu du ikerketa sakon, publiko eta demokratikoat martxan jartzeko. Bi 2035 urtetik aurrera Europako auto saltokietan ezingo da konbustio motorrak dituzten auto eta furgoneta berririk saldu. Hala onartu berri du Europako Parlamentuak Estrasburgon eta CO2 isuriak murrizteko araudi berriko neurri zehatz bat da. Aldeko 340 boto izan ditu araudiak, aurkako 279 eta 21 abstentzio. Joan den urrian, behin-behineko akordio bat lortu zuten Europako Parlamentuak eta Kontseiluak Europako autoparkearen CO2 isuriak murrizteko eta atzo berretsi zuten Parlamentuan. Bestalde, Hego Euskal Herriko gutxieneko soldata 1.080 eurora igo da 14 ordainketan. Espainiako ministroen kontseiluak lanbide arteko gutxieneko soldata 8% igotzea onartu du. Neurriak atzera eragina izango du urtarrilaren 1 aurrera. Hego Euskal Herriko gutxieneko soldata 1.080 eurora igo da 14 ordaintzarietan. Espainiako ministroen kontseiluak lanbide arteko gutxieneko soldata 8% igotzea onartu du. Neurriak atzera eragina izango du urtarrilaren 1 aurrera. El salario mínimo interprofesional es la mejor herramienta para luchar contra la pobreza salarial.
pero también lo es para reducir la brecha entre los hombres y las mujeres. Madrilgo gobernua, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek adostu dute erabakia. Guztira 15.120 euro ordin dira urtean, baina atzikipenak eta kotizazioak kontuan hartu gabe. Eguneraketa iazko amaierako kapilaren igoeraren gainetik dago eta oso gertu adituek gomendatu zuten gehiagizko kopurutik. Hala baina, Ipar Euskal Herriko lanbidarteko gutxieneko soldata baino 388 euro apalagoa da. Hori bai, aipatu beharra dago, lanaldi osoan dauden beharginei aplikatu beharreko gutxieneko saria dela, eta lanaldi partziala dutenei lanaldiaren iraupenaren arabera murrizten zaiela. Hala, aldi baterako sasoiko eta langileen kasuan, enpresa bererako zerbitzuak 120 egunetik gorakoak ez direnean, soldataren zenbatekoa ezin izango da 91,15 eurotik berakoa izan jarduneko legezko lanaldi bakoitzeko. Espainiako turismo sektorea izango da igoera horren onuradun nagustako bat. Edonolare, Yolanda Díazen ministerioak bete egin du legeldiaren amaieran 2023ko lanbidarteko gutxieneko soldata batezbesteko soldataren 120an gokatzeko konpromisoa. Gainera ez da baztertzen exekutiboak eta gizarte eragileek urte erdian gutxieneko soldata berriro berrikustea behar izan ez gero inflaziora egokitzeko. Madrilgo gaurkotasun politikoari heldu diogu Inigo Aduriz eldiario.es edabideko kazetariarekin. Adurizek nabarmendu du RZek eta EH Bilduk nahi dutela soilik bai da baietz legea tramitatu baino lehen akordioa lordezaten gobernu koalizioko kideek. Hala ere, dio badirudiela akordioa urrun dagoela. Atzo EH Bilduk eta baita Esquerra Republikanak ere ez zuten babestu PSOEren intentzio hori lege honen erreforma hurrengo asteko plenora eramateko, ez? Beraz, lehenengo eztabaida hori, tramitazioaren hasierako lehenengo eztabaida hori, martxoaren 7irako izango litzateke, hain zuzen ere emakumearen egunaren bezpera horretan, eta azkenean eztabaida horrek kutsu simbolikoa izango du, ez? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Finantzen Euskal Kontseiluak bilera izan du. Erabakitzeko 2023-2024 urteetan aparteko zergen bidez bilduko den dirutza lurralde historikoen artean zelan banatuko den. 2020an, COVID-19 pandemiaren ondoren, 2021an izandako susperraldi handiaren ostean, Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde historikoetan zerga itunduen bidez bildutako diru kopuruak berriro ere aurrerapen nabarmena izan dugu 2022an. Guztira 17.130,7 milioi iraino, 7,3 gehiago. Urrian aurreikusitakoa baino 21,4 milioi gehiago bildu dira. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Finantzen Euskal Kontseiluak bilera du 2023-2024 urteetan aparteko zergen bidez bilduko den dirutza lurralde historikoen artean zelan banatzen den erabakitzeko. Eta batzarrean adostuko dute banku eta energia enpresei ezarri zaizkien aparteko zergen bidez datozen 2 urteotan lortuko diren 400 milioi euroak zertara bideratu. Era berean dirutza zertara bideratzeaz gain 3 lurralde historikoen artean nola banatu aztertuko dute. Hori bai, aparteko zerga horien bidez jasotako dirutza eskuratu ahal izateko kontzertu ekonomikoan aldaketa bat egin beharko dute. Ituna aldatzen duen legea onartu ondoren lurralde historiko bakoitzeko batzar nagusiek sartuko dituzte zerga figura berriak sistema foralean. Eta gurera bueltan Bilboko Atxuriko eskolak dituen aire zabaleko espazio falta, kutsadura arazoak eta bide segurtasun eza salatzeko bihar otsailaren 16an mobilizazio bat antolatu da. Eskola komunitate osoaren osasuna, segurtasuna eta ongizatea bermatuko dituen eskola eta ingurunea aldarrikatzea da helburua. Horren inguruan hitz egiteko pantailaren bestaldean Amaia Bazigalupe igeko kidea daukagu. Gabon, Amaia. Kaixo, Gabon. Duela egun batzuk bideo bat bidali zenuten eskolaren beharrak azalduz eta administrazioek oraingoz behintzat ez dute eman konponbiderik. Zer da zehazki aldarrikatu nahi duzuena? Luze daia ari garela salatzen, Atxuriko eskolako ingurunea ez dela, ez ziurra, segurua umeentzat, ez eta osasuntsua, eta berton ia 500 ikaslek ikasten dute, eta badakigu kutsadurak, trafikoak sortutako kutsadurak
eta zaratak euren hainbat adierazle, osasunari lotutako adierazleetan eragina izaten ari duela, neurogarapenean eta ikasketarako behar den kontzentrazio mailan, hainbat eta hainbat ikerketa dira jada mahai gainean jartzen dutenak kutsadurak daukan efektua adierazle hauetan guztietan. Beraz, ez da arraroa pentsatzea, Atxuriko eskola dagoela, badakizuenez, Bilboko irteera edo sarrera nagusietako baten aldamenean, umeek ziurrenik dauzkatela hainbat, ari direla hainbat efektu jasaten. Txosten bat ere egin duzue alderdi politikoei eta baita ere hezkuntza sailari bidali diozue. Zeintzuk dira bertan jasotzen dituzuen proposamenak? Bai, egia da ja udaleko alderdi politiko guztiei eta hezkuntza sailari ez bat, baizik eta bat baino gehiago, txosten bat baino gehiago jada igetik eta eskola komunitatetik sortu ditugula, eta berton azken txosten honetan argin planteatzen dugu beharko genukela ingurunea atseginagoa izatea, horrek pasatu beharko luke ziurrenik Atxuri kaleko 3 erraietatik bat kentzetik, eta holan espaloiak zabaldu ahalko lirateke. Beharko genuke ere, eta holan proposatzen dugu, zuhaitzak eta elementu vegetalak, zuhaitzak berez ez balira, bestelako batzuk ere izatea. Horrek, funtzionatuko luke esi natural baten moduan, bai kutsaduraren aurrean eta beroaren aurrean bebai. Zentzu horretan baditugu ere, hainbat datu, hitz egiten dutenak nola bai beroa eta bai kutsadurak esan bezala zenolako inpaktua duen osasunean. Eta gero ere eskolako lateralean dagoen ibeni kaiaren oinezkoentzako prestatuta egotea. Hori, behintzat ingurune zuzenean, eskolako ingurune zuzenean eskatzen ditugun neurriei dagokienez. Esan dugu dagoeneko Amaia, bihar arratsaldeko 4:00 mobilizazio bat antolatu duzuela eskola pareko errepidean. Ez dakit jada bestelako mobilizazioak egingo dituzuen aurrerantzean? Ideia hori da, orain arte oso modu eraikekorrean ibili gara erakundeekin, udalarekin bereziki, halan jarraitzeko asmoa daukagu, baino ikusita udaletik bereziki erantzun eza daukagula gure eta bestelako eskola batean, eskola batzuetan, zentruan dauden bestelak batzuetan, emandako erantzuna ikusita, guk ere eskatzen dugu, gurean ere horrelako erantzunak ematea, eta, zuzeneko erlazioan ezin bada gehiago atara, kalera atera beharko gara, bihar izango da, ziurrenik urrengo hilabeteetan egingo dugun mobilizazioetatik lehenengoa, eta ikusiko dugu, hauteskundeak hor bueltan daude ere, ikusiko dugu alderdi desberdinek zer daukaten eskaintzeko kasu honetan, eta zentzu horretan mobilizazioak joango dira erantzunaren arabera, ikusiko dugu. Amaia, gertutik jarraituko ditugu ematen dituzuen pausoak. Mila esker gurekin egoteagatik. Zuei, eskerrik asko. Eta aurrera jarraituko dugu, izan ere salaketa elkarteak jakinarazi du hilik aurkitu dutela Euskal Herritar bat Palentziako espetxean. 53 urteko presoak egunak zeramatzan osasun arreta eske bularrean min zuelako. Otsailaren 4an aurkitu zuten eta kartzelan dagoen beste pertsona batek eman zion familiari heriotzaren berri. Elkarteak salatu du sistematikoa dela espetxean ematen diren heriotzak eskutatzeko joera eta senideek komunikazio falta daukatela. Bestalde, Juan Carlos Herrador Donostiarrak baldintzapeko askatasuna eskuratu du. Etxerat elkarteak jakinarazi du asteazken honetan. Herradorek 16 urte egin ditu espetxean eta iazko apirilaren 26tik 3. graduan zegoen.
Eta Gasteizen Iñaki Arriola garraioetako sailburuak eta Maider Etxebarria Gasteizko alkateordeak mugikortasunari buruzko PSren ekitaldi batean parte hartu zuten igande honetan Zabalganan. Eta sailburuak iragarri duenez, Zabalgana auzora zabalduko den tranbiaren proiektua martxoan lizitatzea aurreikusten dute. Iñaki Arriola garraioetako zailburuak eta Maider Etxebarria Gasteizko alkateordeak mugikortasunari buruzko PSren ekitaldi batean parte hartu dute igande honetan, Zabalganan. Eta zailburuak iragarri duenez, Zabalgana auzora zabalduko den tranbiaren proiektua martxoan lizitatzea aurreikusten dute. Auzo hau zorionoko dago bi arrazoirengatik. Lehena, auzo honek 18 urte bete dituela, eta denbora horretan hiriko jendetsuena bihurtu da. Eta bigarren arrazoia da Zabalganak tranbia zerbitzua izango duela esan dezakeela azkenean. Zabalganarako tranbiaren proiektuak polemika sortu du Gasteizko udala eta Eusko Jaurlaritzaren artean. Izan ere Jaurlaritzak hasieran proposatzen zuen ibilbidea ez zetorren bat Gasteizko udaleko ideiekin. Lehen ibilbideak proposatzen zuen Lobaina plazan hastea, eta horrek desadostasuna zorrarazi zuen Urtaranen kabinetean. Azken bilera batean bi erakundeek behin betiko ibilbidea adostu zuten eta akordio batera iritzi ziren. Beraz, tranbiak Adriano Zeigarrena, Bustintzuri, Teodoro Dublan, Margolaria, Valentin Berriotzoa, Mediterraneoen ibilbidea eta Gustavo Dore kaleak zeharkatuko ditu. Eta gainera garajea ez da hegoaldean izango, Betoño auzoan baizik eta. Auzoan bizi sareak salatu du etxegabe bat kalean utzi dutela ebakuntza egin ostean. Gasteizko alde zaharreko sareak azaldu duenez, Gasteizko udalak ez dio inolako etxebizitza aukerarik eskaini, asteburuan larrialdiko ebakuntza egin diote eta astearte honetan alta jaso du. Gainera, auzoan biziko kideak oinarrizko elikadura eta beharrezko medikamentuak ezin dituela lortu gaineratu dute. Auzo bizi sareak, Gasteizko alde zaharreko etxebizitza sareak azaldu duenez, Gasteizko udalak larrialdiko ebakuntza egin ostean etxegabe bat kalean utzi du inolako etxebizitza aukerarik gabe. Asteburuan larrialdiko ebakuntza egin zioten kale egoera bizi den gizonari, eta otsailaren 14an alta jaso zuen. Alabaina, udalak ez dio etxebizitzarik eskaini, ezta ebakuntza ostean osatu ahal izateko espaziorik ere. Sareak gaineratu duenez, gizonak oinarrizko elikadura eta beharrezko medikamentuak ezin ditu lortu. Horrekin batera aldarrikatu du negu gorriko temperaturarekin udalak neguan ostatu emateko bitartekoa martxan jarri gabe jarraitzen duela, eta horrek egoera okertzen du. Izan ere azaldu dutenez, asko dira baliabide hauek ez zabaltzearen ondorioz kalean bizitzera behartuta daudenak. Beraz, auzoan bizi sareak gogor kritikatu du administrazioaren jarrera eta gogora ekarri du duela gutxi Bilbon gertatu zen tragedia. Lerroburuetan esan bezala, Eraitz Saez de Egilaz, EH Bilduko legebiltzarkidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Osasungintzako langileen protestak izan ditu hizpide eta babes adierazi die langile horiei. Horrez gain azpimarratu du gehiengo sindikalaren eta langileen aldarriak defendatuko dituztela instituzioetan eta nabarmendu du Osakidetzak gobernantza eredu horizontalagoa izatea eta langileak entzutea ezinbestekoa dela. Gukarri eta garbi EH Bildutik elkartasun osoa eta babes osoa hasteko osasungintza publikoan lan egiten duten profesional horiekiko eta nola ez baita herritarrekiko ez, azkenean guk ere bizi dugulako osasungintzan ikusten ari garen drama guzti hori eta batez ere deialdi hauetan parte hartuko duten pertsona horiekiko elkartasun osoa eta deialdietan parte hartzeko intentzioa eta guk argi daukaguna da, guk orain arte egin izan ditugun aldarri berberak ateratzen ari direla kalera eta nolabait horiei heldu eta horiek ere instituzioetara eramateko anbizio eta grinarekin jokatuko dugula eta ez dugula utziko gure osasun sistema publiko hori degradatzen, gehiago degradatzen eta bertan hori defendatu eta babes osoa eskaini eta bermatzeko lanean jarraitu beharko dugula aurrerantzean ere.
Bai, ez izan ere Nafarroan eta, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan egin batean, badira aldarri batzuk eskutik doazenak lurralde bietan, eta, bestak beste Euskal Herria Bilduk legegintzaldiko, edo, 2023 urte honetako lehenbiziko bilera horietan, bai azpimarratzen zuen, erronka nagusi bat, Osakidetzan, eraldaketa bultzatzea izango zela, ez hor zer da bilatzen duzuena? Guk argi daukaguna da, orain arte instituzio publikoetan ere defendatu izan ditugun aldarri horiek gaur-gaurkoz geroz eta geriagoak diren arazo batzuetan ikusten ditugula. Gainera osasun publikoa hitz egiten dugunean, nolabait bada guztiok ikutzen gaituen gai bat, eta guztiok bizi dugu modu kezkagarrian edo alarma egoera batetik ere Osakidetzan bertan gertatzen ari dena Araba Bizkaia eta Gipuzkoa mailan ikusten dugulako itxaron zerrendak nolakoak diren, edota horren bueltan denok dugulako istorioren bat kontatzeko edo adierazteko, eta saldatzen gaitu ere egoera horrek, baina aldi berean ere, eta uste dut hori azpimarratzekoa dela, guztiok ezagutzen ditugu ere osasun langileak, beraiekin harremanetan gaudelako, gertukoak direlako, baina beraiek atenditzen gaituztelako profesionaltasun osoz ere, eta ikusten dugu beraien lan baldintzak ez direla behar bezain duinak, eta ez direla bermatzen, eta etorkizunean ere ez dakigula zer pasako den Osakidetzaren arloan, ez? Orduan, guk argi daukaguna da, orain arte egin ditugun aldarri horiekin bat egiten dutela, gehiengo sindikalak deitu dituen mobilizazio horiek, eta gehiengo sindikala eta osasun langileak ere lanean ari direla hori dena bermatu ahal izateko, eta guk orain eta beti egin dugun bezalaxe aldarri horiek eramango ditugu dagokion instituzio publikoetan defendatzera, ez? Ezinbestean pentsatu behar dugulako osasun sistema publikoa denona dela, denona izaten jarraitu behar duela, eta guk defendatu ezean ikusten ari garen privatizazio egoera horrekin jarraituko dela, eta nahita ez, atera behar garela kalera, eta osasun langilek exigitzen duten horri atera bide bat eman behar zaiola. Eta Jaurlaritzak muzin egin arren, bertan jarraituko dugula. Araba Bizkaia eta Gipuzkoako gazteen emantzipazio tasa estatuko basuenetakoa dela azpimarratu du, eta nabarmendu du soldataren 80% bideratu behar izaten dutela alokairua ordaintzera. Era berean salatu du, Jaurlaritzak uko egiten diela etxebizitzaren arazoa konpontzeko proposatzen dituzten neurriei. Azken urteetan Jaurlaritzak hartu dituen neurriak ez direla nahikoak, ikusi dugulako nolabait momentuari erantzun ahal izateko eta benefizio bat lortu ahal izateko, edo nolabait partxe bat jartzeko politikak planteatu dituztela orain arte, eta hor politika izarra litzatekeena Jaurlaritzarena Gaztelagun bera da, baina Gaztelagunek oinarrian egiten duena da, zuri ematen zaizun dirua gazte bezala alokairu eskandalagarri bat ordaintzeko zuzenean jabearen poltsikora doa, ez? Gazte batek hartzen duenean Gaztelagun alokairu ordaintzen du horrekin, baina oinarrian prezio horiek bermatzen eta inkluso justifikatzen ari garela ere esan dezakegu. Baina horretaz gain Jaurlaritzak izan du eskumena gazteria politiketan eragin ahal izateko, izan du aukera bestelako politika batzuk martxan jartzeko, eta ez dira planteatu. Planteatu diren gauza bakarra da, eta hori jada Artolazabal bera sailburua, gazteria sailburua zenean ere adierazi zuen bezala aisialdi politikak egitera dedikatu da orain arte. Hori baloreak kendu gabe edo balioak kendu gabe, emantzipazioari lotutako estrategiarik ez da izan, eta gaur-gaurkoz gazteria legea onartuta ere, ez da bide horri bat markatzen emantzipazioaren inguruan hitz egiteko. Ulertzen delako behin eta berriz emantzipazioa dela nolabait gurasoen edo tutore legalen etxetik alde egitea, eta behin alde eginda jada arazoa konpondu dela. Baina nork bermatzen digu guri ez, behin alde eginda ibilbide horiek, bizitza prozesu horiek modu sostengarrian, modu erosoan eta modu oparoan garatu ahal izango ditugula, ez? Hori dena ez du bermatzen Jaurlaritzak. Eta gai zaldatuta autobus bidaia ohikoa izan zitekeena amesgaiztoa bihurtu zen joan den igandean. Madril-Bilbo bidea egiten ari zen autobus gidari batek konortea galdu zuen gidatzen zegoela. Lerma eta Burgos artean izan zen ez beharra. Jazoerak izua piztu zuen bidaiarien artean, baina horietako bik bolantea hartu zuten eta autobusa atseden leku bateraino eramatea lortu zuten. Madril eta Bilbo bidea egiten ari zen autobuseko gidaria konortea galdu zuen gidatzen ari zela. Lerma eta Burgos artean izan zen ez beharra, Gasteizetik 150 kilometro baino gutxiagora.
Jasoerak izua piztu zuen bidaiarien artean, baina horietako bik bolante hartu zuten eta autobusa atzeden leku bateraino eramatea lortu zuten. Aitor Zurinaga da ibilgailua kontrolpean hartzea lortu zunetako bat. Begiratu nun nolan eta ikusi nun zelan zegoen bidaria volantearen gainean, botata. Konortea galduta tipoa, eta zegoen gainean, eta ikusi nun zelan beste gurekin joaten zan mutiko bat, joan zan aurrerantza, eta joan nintzen bera atzetik, eta bera hartu zuen volantea lehenengo aldian, eta ni bigarrenean, zuzentzeko autobusa, ze hasi ginen ezkerrera eta eskumara, bandafak emoten, Marianaren kontra eman genuen, eta kriston rasponazoa egin genuen ezkerraldean. 120 kilometroko abiaduran zijoan autobusa ia erraietik atera zen. Ibilgailua kalboko ezi bat jo zuen eta aurretik eraman zuen baita seinalaren bat ere. Azkenean sustoa, ikaragarria. Malda baten ertzean gelditu zen autobusa, metro batzuk gehiago eta baina zorionez ez zen horrelakorik izan. Bi bidaiarik autobusa desbideratzea lortu baitzuten. Eta ni urduri. Eta egon ginen kilometro batzuk. Eta batean ikusi nun zelan zegoen, begiratzen aurrera, volantearekin, tipoaren besotik harrapatuta, un zirko dela hostia. Eta batean ikusten du área de descanso. Eta holan eskumarako zartzeko bidean, sarrera bat. Eta zeukan seinale bat horrelako borobila, ondia. Autobustan dirudi txikiak direla, baina dira ondia. Eta hori borobila horreri, harrapatu volantea eta sartu ginen arantza. Volantazo eta sartu ginen. Eta eroman genuen seinalea eta dena. Konortea galdu zuen gidariari zer gertatu oto zitzaion, akaso gehiagizko lanagatik? Sindrome kardiogenikoa du izena horrek eta bihotzeko arazoak izan ditzaketen pertsonei eragiten die. Haur minbiziaren kausa ezagutzera emateko elkartasun iparmartxa egin dute Donostian. Asteazken honetan ospatu da haur minbiziaren nazioarteko eguna. Gogoratu behar da haurren minbiziaren 30 bat kasu berri diagnostikatzen direla urtean Gipuzkoan eta 100 gora Euskal Autonomia Erkidegoan. Haur minbizidunen nazioarteko eguna dela eta elkartasun iparmartxaren 10. edizio egin dute asteburuan Donostian. 1000 lagun inguruk hartu dute parte, inoiz baino jai girokoagoa izan da. Egun eguzkitsua Batuka da lagun eta Star Warseko pertsonaia mitikoak ere bertan. Aspanogei adingaben minbizidunen familien Gipuzkoako elkartea da. Helburu nagusiena adingaben minbizidunaren eta bere familiaren bizimaila hobetzea da. Gaixotasunaren berri ematen den unetik beraien beharri erantzun bat emanaz. Gaixotasunaren prozesu guztian zehar eta ondoren euskarri eta akonpainamendua ematen saiatzen dira. Nazioarteko eguna eta haur minbiziaren kausa ezagutzera emateko Aspanogei Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera aurrera eraman du 10. urtez elkartasun iparmartxa. 10. edizio hau Aspanogiren 25. urteurrenean egin dute. Hori dela eta aurtengo leloa 25 urtez piraten alde martxan izan da. Emozio handiko ekitaldiak izan dira aurten eta Gipuzkoako herritar mordoska batu dira elkartasun martxara. Gizartearen partaidetza bultzatzea helburu duen elkartasun ekintza honek haur minbiziaren aurka indarrak batu nahi izan ditu. Aurten gainera ez dute afororik ezarri eta ez da osasun segurtasun protokolo berezeri jarri. Goizean eman zitzaion hasiera iparmartxari. Aurretik Zurriolako hondartzan pirata eta familien laguntzarekin mosaiko bat egin zuten, nazioarteko eguna eta Aspanogiren urteurrena irudikatuz. Eta gonbidatu bereziak ere izan ziren, Porrotx eta Legion 501 laguntzaile imperialak besteak beste. Asteazken honetan ospatuko da haur minbiziaren nazioarteko eguna, eta gogoratu behar da haurren minbiziaren 30 bat kasu berri diagnostikatzen direla urtean Gipuzkoan, eta 100 gora Euskal Autonomia Erkidegoan. Kulturarlora salto 5 Goya sarietarako izendatua izan den Paul Urquijoren irati filma atzo aurrestrenatu zen Gasteizen eta otsailaren 24an iritsiko da zinema aretoetara. Eko gazte ezin dateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Bruxa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sigesten ele paganoak. Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna.
Lagun eginen dizuenei lobasoak, iratik. Norbaitek azkena txamatu. Ez dut ipuinetan sinesten. Eta zinemarekin jarraiki, Euskal Zinemaren astearen 39. edizioa egingo dute astelehenetik, hilaren 25-era Gasteizen. Otsailaren 20-tik 25-era publikoak 6 film luze eta 5 labur ikusi ahal izango ditu, eta ondoren solasaldi bat izango du protagonistekin. Goya sarietan berriki saritutako pelikulak jarriko dituzte ikusgai, hala nola Cinco lobitos eta La consagración de la primavera. Los puntos. Qué exagerada eres, a todos nos han dado puntos. ¿Habéis pensado ya cómo os vais a organizar con la niña? ¿Conoces mi vida? Supongo que me descubrió cosas. Sigo aquí, ¿eh? No estoy llorando. No seas dramática, que el tabaco te mata, pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? Aitake egin beharra bete du, buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitzeman egidak. Utiko, ular sendoa beharko. Zumetaren zeramikazko horma irudia berritzen ari dira Usurbilen, 50 urte betetzean. Menderdia beteko da urten, Jose Luis Zumetak bere sorterrian zutik den zeramikazko murala sortu zuenetik. Kontserbazio lanak hasiak dira, eta urtemugaren arira artistari zeinaren obrari lotutako kultur egitaraua ere antolatu dute elkarlanean Usurbilgo udalak eta Zumeta arte estudioak. Eta inauteriei aurki festa hasiera emango diete Tolosan, eta bertan izan da Udane Arbeo lankidea. Tolosa eraban neurri murriztaeri gabeko inauteriak ospatzera doa, biharrekingo diote ostegun gizenarekin, hemen atzan ikus dezakezuen udaletxe atarian, momentu honetan ez da jende asko sumatzen, baina biharko egunan plaza jendez beteta ikusiko da, 6 egun luzez egongo dira inauterietan murgilduta hemen Tolosan, bihartik hasita aste artera bitarte, baina bihar hasiarren ikus ditzakegu kaletan zehar jada batzu mozorratuta hemen ondoan daukat emakume talde bat, eta goazen bereekin hitz egitera, zer dela eta gaurtik ja mozorratuta? Gaurtikan mugi degulako, astezkenero ateratzen gea, eta mozortzeko esan ziguten, da horretik etorri gea mozorratuta. Eta 6 egun luzetan, ze asmo duzuen nola antolatuko dituzuen inauteria hauek? Guk ja edadekok urrungo honetan ikusi pixkat. Baina laitasuna ikusten da ez, zuen aurpegietan ilusioa eta gogoa badela. Hori bai.
Disfrutatu, 6 egun luzez karrozak, txaranga, musikariak eta Euskal Herri osotik gerturatuko da jendea ona inauteriez gozatzera, zuerekin batera gozatzera, beraz, mila esker eta gozatu. Eta biharko partez gaur txistorra da dauko. Bai? Bai, txistorra da. Bai. Egunez egun antolatu dituzue ekitaldi desberdinak edo beste... Gaur ala tokatzen dut, ala celebratzen dugu. Txistorra dakin bukatzen dugu. Oso ondo. Urrungo astean jai. Oso ondo, disfrutatu inauteriez eta gozatu. Vale, eskerrik asko. Gasteizen ere inauteriak ospatzeko dena prest dago, 2 urteren ondoren normaltasuna izango da protagonista. 2022an inauteriak ospatu ziren, baina musukoak mozorroen atal berriak ziren aurten, 24 konpartsak aterako dira asteburuko desfilean. Gasteizen 1669 urtean dagoeneko inauteriak ospatzen ziren. Hala dio Crónicas del Viejo Carnaval Vitoriano lanak. Jesus Eskainok jaso zituen azken 2 mendeotan Arabako hiriburuetako inauterien zehetasunak, nola ospatzen ziren, zeintzuk ziren abesten zituzten abestiak. Beraz, Gasteizen inauterietako tradizioa antzinatik datorrela esan dezakegu. Izan ere, oraindik garai horretan sortu ziren bertsoak abesten dira margolariak hiriburura heltzean. 6 eguneko ospakizuna da, ostegun gizena da lehen eguna eta arratzaldean musika etzeko udal folklore akademiako eta Arabatzoa Arabako Abesbatzen Federazioko aurabesbatzak protagonistak dira. Hirian barrena kantuan aritu ohi dira, mozorrotuta, eta bukatzeko abesbatza guztiek batera kantatzen dute plaza berrian. Hurrengo egunean, ostiralean, Indarra Euskal Kultur Elkarteak hirigune historikoko eta erdialdeko kaleak girotzen ditu. Eta larunbata da egun nagusia. Jardunaldi esanguratsuena eguerdian da. Margolariak ezagunak diren bertsoak lagunduta tren geltokira iristen dira. Ondoren Arka plazara abiatzen dira kale gira batean. Arratzaldean, konpartzen eta karrozen desfileak Gasteiz zeharkatzen du eta gau dantzaldia antolatzen da plaza berrian. Igande goizean konpartzen desfilea berriz egiten dute eta egun osoa irauten du jai giroak. Azken eguna asteartea da eta sardina erretzen da. Erostariek, konpartzek eta jaiegunek parte hartzen dute eta hileta martza egiten dute. Horrekin amaiera ematen diete Gasteizko inauteriei. Aurten normaltasuna da lehenengo protagonista. Izan ere 2022an inauteriak bueltatu ziren, baina musukoak mozorroen atal bat izan ziren. Berriz aurpegiak margotuko ditugu. Gainera, 2023ko kartelak zerikusia du sardinaren erreketarekin. Paula Paezek egindako kartelak sardinaren 2 zatiak bilatzera gonbidatzen gaitu. Eta larun batean eta igandean 24 konpartza izango dira desfiletan. 6.433 lagunek parte hartuko dute. Nahiko gaztea gara, hasi zen konpartza 2018an. Mozorroa zientzilari soratuta izango da. Eta karroza da el secreto mejor guardado gure konpartzan, ez dakit nola izango dan. Bakarrik karroza taldea dakite nola izango diren. Sorpresa bat izango da. Gure konpartzan talde batzuk daude. Eta talde bat da dantza taldea. Haiek elkartzen dira astero, denan artean aukeratzen dituzte abestiak, eta gero asmatzen dituzte dantzak. Eta gero erakusten digute beste hori. Baina, guretzat ospetsuena izango da ziur, baina igual gure helburua ez da hori. Gure helburua da batez be disfrutatzea. Disfrutatzen bidean, mozorroa aukeratzen, diseinatzen, pentsatzen, dantzak egiten, dantzak erakusten, karroza egiten, eta gero desfile egunetan adarlo todo. Baina gure helburua da batez be hori. Eta gero bebai igual auzoan zareak indartzia, egitea, bide horretik igual.
Eta kiroletan aurten lehen aldiz inauterietan emakumeen pilotaz gozatzeko aukera egongo da. Ados pilota elkarteak antolatuta emakumeen binakako txapelketa nagusiaren final laurdena jokatuko baita Beotibar pilotalekuan. Partida zaldunita bezperan, otsailaren 18an izango da arratsaldeko 6etan. Aurten lehen aldiz inauterietan emakumen pilotaz gozatzeko aukera egongo da. Ados pilota elkarteak antolatuta emakumen binakako txapelketa nagusiaren final laurdena jokatuko baita Beotibar pilotalekuan. Partida zaldunita bezperan otsailaren 18an izango da arratsaldeko 6etan. Olatzpeon Tolosako alkateak adierazi du partida horrek helburu duela nesken esku pilota bisibilizatzen laguntzea. Azken finean, berdintasunak lanildo ezberdinak ditu, kirola bada horietako bat, eta kirolaren barruan nola ez herri kirolak baita ere ez. Eta guri ibilbide hori egiten lagundu digu oraingo honetan Ados pilota klubak ez, eta guretzako bere biziko garrantzia dauka. Eskuz binakako txapelketa abenduaren 17an hasi zuten, eta ordutik 26 partida jokatu dira. Eta ostiralean zierberan erabakiko da behin betiko sailkapena. Alegia Tolosako final laurdenean zeintzuk lehiatuko diren. Pena da final laurdenetako kartela ezin osotara esan, hori, oainik sailkapena erabaki gabe daolako, eta horregatik, Aldaregia Mendiburu eta Txekolonia Mujika baizai daudela final laurden horietan, eta ostiralean gertatzen denan arabera, kruze hori jakingo da zein izango den. Final erdiak Azpeitian eta Iruñan jokatuko dira eta final handia Zumarragan martxoaren 5ean izango da Beloki pilotalekuan. Partida horiek guztiak Hamaika telebistan ikus ditzakezue joko zelaia saioan. Eta horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Maraka Diabloren Milia Lasturkoa bestiarekin agurtuko zaituzte. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eu satarian daudela eskuragarri. Bihar arte.